Bai, bainat, hirugarren galdera. Zu sukaldaria zara, baina sukaldari moduan ere bai okelan aditua zala, ez? Zara. Gubiok horrela ezagutu ginen, ez? Ni erralden dengoela, zuri okela saltzen, ez? Baina ez dezu uste Euskal Herriko baserritarren begira, ez? Eta bertan produzitzen den okelari begira, alduntzen moduko bat falta dela, empoderamiento moduko bat falta dela, bertoko produzio hori, arekiko? Bai, gertatzen ari da, zuk esandako mugimendu hori, bertako produktua lantzea eta jatetxeetara gure ganatzea. Gertatzen ari da, baina egia da falta dela pizka bat hori transmititzea gizarteari, euskaldun hori edo gure bezeroei. Bai, hemen badagoela okela oso ere bai, ez? Hori da, guk orain dela, bueno, gu ja ezagutu ginela urte batzuk, zuk erraldetik, eta zelan kudeatzen zenituen bertako produktua, eta bertako haragiak, behiak, eta lantzen hasi ginen, eta bueno, proiektua gauza batzuk edo beste batzuk gaitik, aurrera jarraitu, baina orain hasi da barriro ere, orain dela 5-6 urte, deitu zidan lagun batek, hori, ia ados banengoen probatzeko eta testeatzeko bertako produktua, ezta, bertako behiak. Eta ia, bertako behien kalitate hori maila ematen bazuten, guk erbestean erosten ditugun kalitate berberekoa da, eta ni harrituta geratu nintzen. Hain harrituta geratu nintzen, gaur egun bertako haragia arazten dugu eta saltzen dugu Jauregi barrian. Bertako Euskal Herriko... Okela da ere bai. Bai, Euskal Herriko baserri ezberdinetako ganaua. Gero, baserria kilometro zero, Arakei enpresak egiten duena da, azkenengo 6 hilabetetan, baldegobiara ematen ditu, jartzeko azkenengo 6 hilabetetako elikadurak, grasa infiltrazioa eta beraien kalitatea pizkaldia bermatzeko. Eta guk erabiltzen dugu haragi hori, eta oso pozik gaude, eta ez duko konpetitu aldu buruz buru edozein beste munduko haragi batekin. Eta gero, bezeroei izaten dizute, okela bertokoa dela, eta komunikazioen dizute? Ezken nietzako pena san, bakarrik haragi hori maira etera eta hemen dago gure txuleta, honegin, ardo pizkal gehiago, haragi izan, eta ez transmititzea nungoa dan haragia eta zelan dagoen. Eta hori dela eta guk zinta bakotxarekin, esan genion Arakailekoai hau, transmititu beharra dago, eta zinta bakotxarekin bere DNI bat ematen diogu, ezta? Bezeroai, jaiotze data, aldiz Oñatiarra, Gipuzkoan, jaiota, adina, 101 hilabetetakoa, noiz hilden data, hau gaur egun daukaguna, otsailaren 23an hildakoa, eta orain gaude saltzan, ze erraza da, Pirenaikoa, Belarretako zenbakia, eta gero QR txikitxo bat, nola baldegobian esan dizuten bezala, egiten duten azkenengo 6 hilabeteak kudeatzen dituzten. Hau oso garrantzitsua, euskeraz eta erderaz ematen dugu, alde bietatik, eta guretzako oso beharrezkoa da, eta gero eta gehiago gabiz guk orain jatetxeak indar asko egin behar dugu horretan, eta indar asko egin aldezakegu, bai haragietan, bai arrainetan, bai barazkietan, transmititzen eta esaten nungoa dan. Ez da aldiz, esatea hilar plater hau atara dizut, edo hilar plater hau Jon Ibarra baserriko ekoizlearena da, ekologikoan landuta dago, atzo batuta eta gaur jaten ari izara. Eta orduan da, erderaz esaten den bezala, balor añadido, baina aldiz egiten duguna da lehen sektorea bultzatu eta lagundu, ze guk beraie barik ez gara ezer. Eskerrik asko, Beñat.